Ba, hemen oso hunkigarria izan da, alde batetik, eta beste alde batetik prozesu eredugarri honen gakoak ikasten, ikusten eta ikasten joateko aukera izan dut egun hauetan. Azken baten, prozesu honek parametro berri batzuk markatzen dut mundu maila. Honelako prozesu hain demokratiko eta baketsurik eta batez ere hain parte hartzaile eta herrikoirik orain arte ez da eman munduan, honek parametro berri bat sortzen ditu eta justo Espainiar Estatua erantzuten ari da parametro zaharretan egurtuz, ukazioaren bidez, errepresioaren bidez eta horren aurrean gaur ikusi argi ikusi da Kataluniak irabazi duena formulea da, azken batean hemen ikusi da herri bat eta urnak aurre egiten armei. Eta hori kriston irudia da. Hau lortu dute ja lehengo astean nazioarteko agenda Kataluniako prozesua jartzea. Eta munduko osoko fokoak Katalunian jarrita egon dira eta foko hoien aurrean hemen ikusi da benetan herri bat dagoela aurrera egiten eta herri bat martxan dagoenean oso zaila dela hori gelditzea.